Donald Trump, Ameriketako Estatu Batuetako presidente hori eta hautagai errepublikanoa etxe zurira itzuliko da astearte honetan Ameriketako Estatu Batuetan egin diren hauteskundeak alde handiz irabazi ostean. Hautagai errepublikanoak 277 ordezkari lortu ditu konpromisarioen biltzarrean eta Kamala Harris hautagai demokratak berriz 224 CNN eta AP hedabideek zabaldutako proiekzioen arabera. 270 ordezkari lortzen dituen hautagaiak irabazten ditu hauteskundeak eta kasu honetan Trumpek beharrezkoak zirenak baino 7 gehiago lortu ditu. Euskal Autonomia Erkidegoan EAJaren lurralde zuzendaritzak berritzeko barne prozesua aurrera doa eta bigarren itzuliari begira Arabak eskuratu du arreta berezia. Bihartik aurrera Gorka Urtaran Gasteizko alkateoia Arababuru batzarreko presidente Jose Antonio Susok proposatutako ordezko ofizialarekin lehiatuko da Jone Berriozabal berdintasuneko foru diputatuarekin. Barentzian, lanean diraute tenboraleak sortutako hondamendiaren zantzuak ezabatzearen bidean, oraindik lan galanta egiteke badagore. Espainiako Polizia Nazionalak eta Guardia Zibilak eratu dute jada desagertuen lehendabiziko zerrenda oraingoz 89 izan dituena. Bestalde, Espainiako gobernuak 10.000 milioi euro baino gehiagoko laguntza plana eman zuen aditzeratzo. Arratsaldeon guztioi, Trumpek irabazi ditu Ameriketako Estatu Batuetako presidente hauteskundeak. Hautagai errepublikanoak 277 ordezkari lortu ditu konpromisarioen biltzarrean eta Kamala Harris hautagai demokratak berriz 224 hortaz, Trump etxe zurira itzuliko da. CNN ekateko proiekzioek eman dute jakitera albistea. Wisconsin eskuratuta Donald Trump izango da etxe zuriko maizter berria, Ameriketako Estatu Batuetako hauteskunde presidenzialak virtualki irabazi ostean. Ipar Carolina, Georgia eta Pensilvania ere eskuratu ditu Trumpek, eta horrek bidea eman dio hauteskundeak irabazteko. Help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? Pozik agertu da Trump bere jarraitzaileen aurrean eta datorrena Estatu Batuetako urrezko aroa izango dela hitzeman du Texasen egin duen agerraldian. Gogoratu dezagun Estatu Batuarrek konpromisarioen biltzarra osatuko duten 528 ordezkariak aukeratu dituztela eta boto horien arabera erabakitzen dela presidentea beraz, 270 ordezkariak lortuta, urrengo urtarrilean hartuko du bigarrenez agintea Trumpek, Kapitolioan egingo den kargu hartze ekitaldian. Bien bitartean Kamala Harrisek uko egin dio bere jarraitzaileen aurrean diskursoa emateari. We still have votes to count. We still have states that have not been called yet. We will continue overnight to fight to make sure that every vote is counted, that every voice has spoken. So you won't hear from the Vice President tonight, but you will hear from her tomorrow. She will be back here tomorrow to address not only the HU family, not only to address her supporters, but to address the nation. Eta porrotaren aurrean uzten joan da ospakizun festa izan behar zuena. Trump garaietzat eman arren ondorengo egunetan jakingo dira
behin betiko emaitzak. Hauteskunde presidenzialekin batera Estatu Batuarrek Senatua eta Ordezkarien Ganbara ere berritu dute eta Senatuan gehiengo osoa lortu dute Errepublikanoek. Hala ere, Sarah McBride demokratak eserlekua lortu du Ordezkarien Ganberan eta Kongresuko lehen pertsona transgeneroa izango da. Zenbait gobernador ere aukeratu dituzte, tartean Ted Cruz, Texasko gobernadore izango da hirugarrenez, CNN-ek proiektatu duenez. Hautagai politikoak aukeratu ez ezik, Estatu Batuarrek gai zehatzen inguruko erabakiak ere hartu dituzte hainbat estatutan abortuaren afera kasu. New York, Arizona, Colorado, Maryland edo Missourin emakumeen ugalketa eskubidearen aldeko autua egin dute. Floridan aldiz abortuaren aurkakoa. Montana, Nevada eta Hego Dakotan ez dituzte oraindik emaitzak argitaratu. Eusko Alderdi Jeltzalearen barne prozesuari dagokionez, David Salinas, Bizkaiburu Batzarreko presidente bihurtzeko hautagaietako batek bere programa ezagutza eraman du. Bertan, erabaki eskubidearen aldeko defentsa egin du Salinasek, baita Urdaibaiko Guggenheim makroproiektuaren inguruko kontsulta batena ere. Portugaleten Sastraka gaztetxearen inguruko epaiketa bertan behera gelitu daiteke. Izan ere, 2020an abandonatuta zegoen Nuestra Señora del Carmen ikastetxea okupatu izana egotzitako 9 auziperatuei karguak kendu dizkie fiskalak naizek argitaratutakoaren arabera. Eraikin horretan Portugaleteko herritarrei bideraturiko ekintza ugari antolatu dituzte azken 4 urteetan. Fiskalak karguak bertan bera utzi ostean datorren asteetan erabakiko da auzia artxibatzen duten ala ez. Gizarte arloan Donostiako udalak hiria eremu tentsionatu izendatzeko bidean aurrera egin du. Udalak bidali dio jada beharrezko dokumentazioa Eusko Jaurlaritzari. Pausu hauek gertatu bitartean etxebizitzaren prezioak errekor historikoa izan du, bai Donostian eta baita Iruñan ere pasaden urrian. Donostiak eremu tentsionatu izendatzeko eskaera egin dio Eusko Jaurlaritzari. Hartu dugun erabakia izan da Eusko Jaurlaritzari hiria bizitegi merkatu tentsionatutako eremu izendatzea. Indarrean sartu aurretik Jaurlaritzak eskaera onartu beharko du eta etxebizitza eta hiri agendako ministerioak Foru Ogasunak eman beharreko informazioarekin erreferentzia prezioan indizea ezarri beharko du.
Donostiako udalak eskaria egiteko lehendabizi diagnostiko bat egin eta horrekin osatutako dokumentua igorri dio etxebizitza sailari. Dokumentuak 3 zati ditu: justifikazio memoria, hiriko etxebizitzaren diagnostikoa eta ezarri beharreko neurrien plan berezia. Dokumentu horrek era berean etxebizitza plan badu, alokairu eskuragarria sustatzeko eraikitako parkearen eta hiri berroneratzearen gaineko jarduketak egiteko, alokairuko prestazioen eta diru laguntzen sistema ezartzeko eta gobernantza sistemak eta erakunden arteko koordinazioa indartzeko. Eneko Goi alkateak dio Donostia gune tentsionatu izendatzeko baldintzak betetzen dituela. Errenta medioaren 30% baino gehiago etxebizitza alokairura bideratzearena, hain zuzen ere momentu honetan hirian 31,6an dago adierazle hau. Etxebizitzaren arazoa Donostian handia da, hori bere islatzen dute idealistak arestean plazaratutako datuek. Donostiako eta Iruñeko etxebizitzen prezioa errekor historikoetan kokatu zen joan den urrian idealistako datuen arabera. Izan ere metro karratua 5.631 eurora iritsi zen Donostiaren kasuan eta 2.741 eurora Iruñan. Gipuzkoako hiriburaren kasuan 5,5ko azkunde izan zen urrien 2023aren aldean, eta 2,5ko igoera azken hiruilekoan soilik. Duela markada bat metro kuadroaren prezioa 3.715 euroka izan zen, hau da gaur egun baino 1,34 gutxiago. Egoeraren aurrean Donostiako alkateak dio horrelako arazo konplexuak ez direla legebidez bakarrik konpontzen, eta beraz etxebizitza eskaintza handitzen ahaleginduko direla udaletik. Eta udalaren papel nagusiena izango da, hain zuzen ere, etxebizitza eskaintza handitzen saiatzea gure hirian, mota ezberdinetako etxebizitza eskaintza. Eta horretan dihardugu eta horretan ari gara lanean. Araban, adinekoei bideraturiko etxebizitza proiektu berri bat jarriko da martxan, izan ere, Gasteizko udalak 10 plazako etxe komunitario bat ezarriko du Salburu auzoan. Gasteizko udalak Salburuan adinekoentzako 10 plazako etxebizitza komunitarioa eraikiko duela helarazi du. Halaber, Norte Tranbidaren kalean eraikiko dela eta obrak 2025ean abian jarriko direla aurreratu dute azpiegitura berriaren aurkezpenean. Eraikuntza, udal, gobernu zein EH Bilduren arteko aurrekontu akordioan lorturiko 2 milioi euroko aurrekontuari esker aurrera atera da. Naiz eta 21 zabalgunea, proiektu arkitektonikoa idatziko duena alegia izango da, etxebizitzako kopuru zehatz zein eraikitze lanaren kostua zehaztuko duena. Egun, hiriburuan 3 etxe komunitario aurkitzen dira, besteak beste Los Molinos, Aurora eta San Prudentzio adinekoei laguntzeko zentro integrala. Bertan guztira 128 plaza daude, itxaron zerrendan 200 daudelarik. Gainera, 100 pertsonetik gorakoak dira etxe bizitza komunitario pribatuetako erabiltzaileak. Rocío Vitero EH Bilduko bozeramaileak erronka demografikoa dela eta behar bezala hartaratzea ezinbestekoa dela adierazi du. Erronka demografiko handia dugu aurrean. Gure hirian etxebizitza komunitario bat eskuratzeko itxaron zerrenda dauden 200 adineko baino gehiagori kalitatezko arreta eskaini ahal izateko. Erakundeok arreta bereziz zaindu behar ditugu adinekoen eskubideak eta eskura dugun tresna baliabideak eskatzen dutenei beharrezko baliabideak ematea da. Alde horretatik, etxebizitza komunitarioak aurrepausu handia dira. Lutxo Rollero gizarte politikako zinegotziak bere aldetik, eraikiko den 4. etxe komunitario hau mendekotasun egoera duten 75 urte gorako hiritarrei zuzenduta dagoela jakinarazi du. Gainera, erabiltzaileen lehentasunak, intimitatea eta eskubideak errespetatzearen garrantzia azpimarratu du. Euskal Autonomia Erkidegoan Eusko Jaurlaritzak larrialdiei aurre egiteko inbertsio handitzea proposatu du eta momentuotan indarrean dagoen plana berrikusiko dela ere adierazi du. Erabakia Valentzian denboraleak sortutako uholde eta hondamendiaren ostean hartu da. Valentzian gertatutakoak lehen lerrora dakarkigu segurtasun sailean 2025erako dugun eginkizun garrantzitsuenetako bat, eta horrela dago jasota aurrekontuan. Euskadiko segurtasun publikoaren plan nagusia aztertzea
eta datozen urteetarako oinarri berriak jartzea. Segurtasun plan horretan garrantzi berezia emango diogu larrialdien eta meteorologiaren arloari. 2016an legebiltzar honek onartutako larrialdiak kudeatzeko legea dugu oinarri. Indarrean dauden lege, arau eta protokoloak aztertuko ditugu, azken gertakizunen harira, larrialdiei erantzuteko prozedurak behar bezala antolatuta dauzkagula bermatzeko. Ez gaude zorigaitzetik libre. Beti gertaliteke ez beharren bat. Gurean ere gertatu izan dira. Beraz, ahalegin guztia egingo dugu prest egoteko, alertak eta erantzunak behar bezala aktibatzeko, zerbait gertatu ezkero kalteak ahalik eta txikienak izan daitezen. Atzo goizean aurkeztu zuen Seaskak 2025ko herri urrats jaialdia. Ipar Euskal Herriko ikastoleen festaren datorren urteko edizioa maiatzaren 11an ospatuko da. Gaur egun beruak sarrera egin dute albezala, behin-behineko egitura batzuetan, baina barakigu eraikina dela osoki bota beharko dela, eta hor bat dugu berun eta karatuko eraikin bat berriz eraiki beharko dela. Hasi gurantzak parte bat bere gain hartuko du, baina parte handi bat gure gain gertuko da, eta hortan espero dugu egin bat txerken laguntza hartu dela, eta ondoko sartzean, beruan ikastola sendo bat ukabiltu da berri. Lan arloan, emakume lidergoa Euskal Herriko, hobeto esan da, Euskal Autonomia Erkidegoko sindikatuetan eta sindikatuen bitartez bideratzeak, oztopoak eta erronkak ikerketa aurkeztu dute, berriz errepikatuko dut, Euskal Autonomia Erkidegoko sindikatuetan eta sindikatuen bitartez bideratzaileak, oztopoak eta erronkak ikerketa aurkeztu dute gaur, Emakunderen Gasteizko egoitzan, azterlanaren arabera handitu eginda azken urteetan emakumeek sindikatuetan duten parte hartzea eta dagoeneko izan du bere emaitzala munduan. Adi Miren Elgarresta Emakundeko zuzendariak plazaratutako ondorioi. Egin duzuen lan honetan argi geratzen den ideia bada, emakumeak erabakiguneetan egotearen eragina positiboa dela gizartearentzat. Ez bakarrik justizia sozialagatik, baizik eta erakunde edo kasu honetan sindikatuetako eraginkortasunerako baita ere. Berdintasuna, berrikuntza, kalitate, kudeak eta aurreratua eta etengabeko hobekuntzako elementu bat ere badela. Emakume gehiago behar ditugu beraz, erabakiguneetan. Baina ondo dakigu oraindik ere emakumeek zailtasun asko dituztela hauetara heltzeko. Hauekin bukatzea da helburua eta horretarako ondo ezagutu behar ditugu zeintzuk diren zailtasun horiek. Honelako ikerketek hau hobeto ezagutzen laguntzen digute. Nafarroan hezkuntza publikoko sindikatuek langileen eta gizartearen babesa goraipatu zuten atzo pasaden urriaren 29an eginiko grebaren harira. Hala ere, foru gobernuari proposamen zehatza plazaratzeko eskatu diote gatazka konpontzearen bidean. Irakaskuntza publikoko sindikatuek positibotzat jo dute irakasleen eta gizartearen babesa joan den urriaren 29ko greban naiz eta gobernuari proposamen zehatz bat aldarrikatu dioten. Nafarroako gobernuak eta EH Bilduk urriaren 29an 2025ko aurrekontuei buruzko akordioa sinatu zuten, grebaren egunean bertan. Sindikatuek gehitu dutenez, akordioak ez du jasotzen irakaskuntza sektorearen eskariak. Jakinarazi dutenez, negoziazio mahai sektorial batera deitu dituzte hilaren 11karako, sindikatuek lehenago biltzeko eskatu duten arren.
Hala ere, gai zerrenda aldatzea lortu dute. Sindikatuek aurkeztutako azken proposamenari erantzuna ematea eta Hezkuntza Departamentuak horren inguruko proposamen edo neurrien aurkezpen zehatza egitea. Hasiera batean, proposamen horiek aztertzeko eta baloratzeko baino ez zen deialdia, sindikatuek adierazi dutenez. Hala ere, negoziazioan aurrera pausorik eman ezean, mobilizazioak areagotuko dituztela iragarri dute. Argi utzi dute, oraindik garaiz daudela partida ekonomikoak irakasleen eskaerei erantzungo dieten eta hezkuntza publikoaren kalitatea hobetuko duten aurrekontuetan islatzeko. Beraz, hilaren 11an Hezkuntza Departamentuari haien eskaerak helaraziko dizkiote, proposamen zehatzak eskatuz Maria Txibiteren gobernuari. Arabako eta Bizkaiko anbulantzia zerbitzuaren kontratua azaroaren 30ean etengo dute Eusko Jaurlaritzak eta Lapau enpresak, baina hango langilek ez dute oraindik kobratu urriko soldata, ez daudako aparteko soldataren 75% ere. Hala salatu dute gaur LAB eta Komisiones Obreras sindikatuek ohar bidez. Urriaren 21ean Lorea Bilbao Osasun Saileko Administrazio eta Finantzak eta Sailburuordeak beheztatu zuen Osasun Sailak eta Lapau enpresak akordioa sinatu zuten zerbitzua era ordenatuan bukatzeko azaroaren 30 baino lehen. 2020 geroztik enpresaren aurka izandako makina bat gatazkaren ostean etorri zen iragarpena. Atik ambulantzietako beharginek salatu dute Lapauk haien eskubideak urratzen jarraitzen duela eta iragarritako irtera ordenatua langileen soldaten kontura egiten ari dela. Araban, Gasteizko Michelin fabrikan lankarga handitu egingo dela jakinarazi dute. Bretainiako lantegi bat eta Frantziako beste bat itxi izanaren ondorio da. Bretainiako Banes herriko fabrikako 289 langile Gasteizen bertaratuko dira. Gasteizko Michelin lantegiak ekoizpenaren gorakada izango du Bretainiako eta Frantziako bi lantegiren itxieren ondorioz. Zehazki Txolet eta Baneseko lantegiak izango dira multinazionalak itxiko dituenak. Guztira 1254 langilei eraginez. Baneseko lantaldearen atal bat izango da Gasteizko lantegira iritsiko dena. Kamioien gurpilen metalezko sendogarrien ekoizpenean espezializatutako 289 langile hain zuzen. Txoleteko lantaldea ordea Italiako eta Poloniako bi lantegien artean banatuko da. Michelin enpresak adierazi duenez, duela urte batzuetatik zailtasun ekonomiko handiak dituzte bi lantegiek, eta 2026ko urte hasieran gehienez jota lantegiak ixteko asmoa dauka multinazionalak. Oraingoz, bi lantegien ekoizpena etenik dago azaroaren 11 arte. Zuzendaritzak eta sindikatuak itxierei heldu eta hurrengo urratsak baloratzen dituzten bitartean. Valentzian denboraleak sortutako hondamendiaren ondorengo errekuperatze lanek aurrera dihardute. Espainiako Polizia Nazionalak eta Guardia Zibilak sortu du desagertutako pertsonen lehen zerrenda eta 89 herritarren izenak ditu oraingoz. Bestalde, Espainiako gobernuak 10.600 milioi euroko laguntza plana ezagutarazi du. La inversión total de todas estas primeras medidas adoptadas va a superar 10.600 millones de euros.
Madrilen epaiak Inigo Errejon deklaratzera deitu du datorren azaroaren 12an Elisa Moulia aktoreak salatutako sexu erasoa dela eta Errejonek Espainiako Kongresuan sumarreko bozeramaile izateari utzi zion pasaden urriaren 24an hainbat emakumek Cristina Fallaras kazetarian sare sozialetan politikarioiak egineko erasoen testigantzak eman ostean. Ekialde hurbilari begira, Israelgo lehen ministro den Benjamin Netanyahuk Yoav Gallant kargugabetu du. Gallant estatu sionistako gobernuko defentsa ministro zen, baina Netanyahuk desadostasuna kargudiatu ditu hainbat gerrei dagokionez bere esanetan. Israel Katzek ordezkatuko du karguan Gallant orain arte kanpo harremanetako ministro izan dena. Euskal Herrira bueltan kulturarloan Durangoko azokak da pro ekimena aurkeztu du gaur goizean Bilbon, bertan izan da Xabi Alo. Da pro topaketaren 6. edizioa aurkeztu dute Bilbon eta Durangoko azokaren atarietan azaroaren 26an eta 27an egingo dira aurten. Musika eta familia ikuskizunak eskaintzen dituzten sektoreko sortzaileen, profesionalen eta programatzaileen arteko elkargunea izango da beste urte batez, aurrez aurre ezagutu eta etorkizuneko lankidetzak bultzatzeko helburuarekin. Azaroaren 26an familia ikuskizunak eskainiko dira Durangoko Bizenta Mogel bibliotekan eta 27an aldiz musika taldeen txanda izango da eta orotara 10 talde edo bakarlari arituko dira Durangoko plateruenan. Labur gehitu aldu dana da topaketen inguruan, guk nahi dugula halako eremu babestu bat, patxadatxu bat, goiz bat hartzea, sortzaileak eta programatzaileak eta sektoreko profesionalak halako elkarrizketa bat izan dezaten eta bueno, sortu berri diren lanen edo abiatzeko diren bide berrien aurkezpen hori egin ahal izateko eta horren berri izateko programatzaile eta barrek, ezta? Heldu gara mailerara, badakizu euskarazko informazio gehiagorako sartu11.eu atarian edo kuskuxatu gure sare sozialak. Txopetek kaleratu berri duen negua abestiarekin agurtuko gara. Arratsalde ona pasa.